batzuk hasi algaraia marrasten gure planetak, bale? Orduan hartu aldugu porespaneko bola eta laguntzeko honi sartuko diogu sotza eta hasiko gara gure planetak margosten, nahi duzuen bezala. Jarri dizkiozue beitu bitziarrak daukan bezala ilargi bat edo zuhaitz bat plastilina erabilita, bale? Plastilina erabilita jarri aldiozue zuhaitz bat, edo jarri dizkiozu ere bai erastunak, nahi baldin bauzue, orain ja, zuen imaginazioa erabili, eta egindako dituzue pila bat, behitu nik hemen ere bai badauzkat lehen egindako batzuk, ba, hemen bat kolorea raroekin, semeak egindakoa, beste bat urdina, hemendik, daukadana jarrita, lurra erantzekoak, orain ja zuek hartu nahi dituzuen ideiak, eta gu ere bai joango gara marrasten, eta zuek joan irakurtzen, bale? Hemen daukat ja bat lehorra dagoena. Orduan, imaginazio erabili, gu joango gara egongo gara hemen, joango gara gu ere bai margosten gure planetatxoak, eta nahi duzuena galdetu, ikusten zaituztegu batzuk hor ja lanean, eta kontatu nahi duzuena. Dudaren bat baldin badukazue, galdetu, Planeten inguruan, edo eguzki sistemaren inguruan. A ber, nik ikusten ditut adibidez hor. 3 launeskatxaia margotzen hasiri dela sukaldean, nik uste dut Arati, Adare, Haizea eta Bego direla, hor ja hasi zarete jotake, bai? Zer egin behar duzue? A ber, mikrofonoa baldin baduzue piztu eta esan. Ze planeta egingo dituzue? Ez que daude tope kontzentrauta. Superarin doaz gainera, Dakit nik entzun dizuten ere ez. Ez dela beste norbaitek, ba, adibidez, Eiderrek. Eider, zuek baduzue mikrofonoa, alduzue aktibatu eta kontatu zer ari zareten egiten?